Lehenengo eta behin eskerrak emon gure dodaz, nigan jarritako konfiantzia gaitik. Aldi barri bat hasiko dugu eta ilusioa sartzen dut, ardura barria espadabe, orain arte be, zuzendari orde ibili nazelako. Badakigu sasoi hau ez dela onabe, igeztikona daukagun pandemia dela eta sasoi gogorra tokau jaku bizitea eta ondino denpora apur bat beharko da horreri atzena emoteko. Edozein kasutan, gut daukaguzan erronkak, labairu moduan, bideratuko neukez euskera eta euskal kulturaren arlotik, ezta? Horretan zer esan handi auki genke horren transmisioan eta euskeraren kalidadea eta euskal kulturaren ezagutza zabaltzen. Digitalizazioa da beste arlo batekin beharko dutzaguna nahiko gogora aurrerantzean, eta beste helburu bat da gizarteagaz bat egitea. Labairu sortu zen gizartearen bultzadaz neurri baten eta gizarte parte horren laguntasuna beharko dugu aurrerantzean be, baina horrez ganera guk egon behar dugu gizartearen beharrizanak erantzutera. Jakinin behar dugu zeintzuk diren premia horrik gure proiektuak horretara bideratzeko. Ibilbide guzti honetan lankidetza asko landu izan dira, bai herri erakundeakaz, bai bestera bateko alkarte eta erakundeakaz, eta horreri eustea eta horrek indartzea izango da beste helburu bat aurrerantzerako. Orduan badaukagu nondik ibili.